Atxaldeon, kuadrilla! Kaixo! Atxaldeon! Zuek zarete, ikusi zaituzte Tama Virginiaren barkuan, zuek zarete arraunean arituko zaretenak? Bai! Sartu nahiteke pixka bat zuekin, bai? Hemendik? Bueno, lagundu, aber erori behar nahi zen. Eskerrik asko! Haize, ongi! Ze horrean, hemen egotea! Bueno, esan didatenez, ez zarete arraunlariak, ez? Herritarrak zarete zuek. Hori da, Santurtziko herritarra gara. Bale, ez daukazue arraunarekin loturarik, ez zarete profesionalak. Ez, profesionalak ez. Ni naiz arraun taldeko direktibo bat, baina arraun ez dut egiten. Eta gainentekoak, orduan, zer? Arraunlariak? Azu bai, bale. Eta bera, eta futbolean, eta zua dibidez? Ni Santurtziko kultura teknikari esan dakoan naz. Ah, begira, hemen denetari daukazu, eta orduan zuretzat adiz lehenengo aldia hemen, arraunean? Bai, lehenengo aldia, bai. Bueno, zuk zerbait badakizu, orduan. Bai, pixka bat, bai. Eta ze postutan jartzen zarete edo, nola antolatzen zarete hemen? Postu hau, da, marka postua, bere lana da, treineroen erritmoa eramatea. Eta hori nork egiten du? Ba, patroia, esaten dizu gutxi gora bera ze erritmo eraman behar duzun, eta zuk erritmo hori eraman, eta txekoak erritmo hartu. Eta Ama Virginiaren barko honetan lehenengo aldia duzue, nahiz eta arraunean ibili? Nirea bai. Orduan zuentzat hau izango da, ez? Niretzako gore bat, hemen egotea. Egun hau da hunkigarria. Eta arraunean nin lehorrekoa nahiz, zerbait erakusten aldi dazue? Bai. Pixka bat, nola egiten duzuen edo... Venga, jarri zaitezten martxa, nik ikasteko, eh? Ikasi nahi dut pixka bat. Artu arraniak, bezede, eta ipini vertikalean. Vertikalean. Bai. Zaundia diren. Hori bat dago. Hain pasatzea arrauna, proara. Bai. Proara. Hori da proa eta hori popa. Eta hau azkena guretzako. Guretzako? Bai. Josu, neri lagundu, eh? Bai, lasai. Binaka doa, eh? Hori da. Binaka, bai. Vale. Hor duzue marka... Arraun ipintziko, bezede, badakizu, eh? Ah, isa honetan, bale. Estroboa, garrantza? Estroboa. Jarriko nahi zutik. Estroboa, ez da ustea, hau da, estroboa. Estroboa. Estroboa da, modu bat hitz egiteko, da, arrauna, eta... Altza, sartzen dena. Nila nago, urduri. Higiko du, arraunak inklinatuak. Nola, zeharka, ah, bale. Oso polita da, eh? Bale. Tripulazioa, remo inklinau, ba! Jaizten dugu nire oinara. Zure oinara. Hori da. Eta ja usten dugu jauzea. Ipini zure hanka, hori da. Hori da. Bueno, orain, mesedez, tripulazioa, altxarremok, ba! Altxarrema. Bueno, nik utzeko zaituztet lanean, eta prozesioa ikusi nahi dut. Nondik ikusi dezaket ongi prozesioa? Ahora, txetik. Rampan, hor barandilla. Hore, Virginian estatua. Rampako barandillara joango naiz orduan, zurinek esan diala. Bueno, zorionak, animo, bale? Eta gozatu momentua. Bai, zukere. Gozatu. Banoa. Banoa, eh? Aio, kuadrilla. Agur. Agur. Agur, bai. Agur.